esan, leno gaizkiulertu bat egon balima, gaurko edizioa, aurtengo dinastia itxabe txapelketako edizioa 41 garrena dala. Eta ez 50 garrena, 41. Eta zuzenketa hau inda, 23 urte azpiko mailan, pilotaien izen abizenak, Gerriko Gorrillakin, Xavier Sancho Usurbildarra, eta Kerman Galartza Galdakao. Gerriko Urdinakin, Aitzol Dorronzoro Amurriokua, eta Andoni Aizpuru Azpeitiarra. Lanetan, Juan Manuel Ruiz eta Jon Uria.